Hirugarren ariketa honetan, emoten digute funtzio baten grafikoa eta bataz besteko erakuntza tasa eskatzen digute kalkulatzeko tarte desberdinetan, kasutan 6 tarte desberdinetan. Zeran kalkulatzen dugu bataz besteko erakuntza tasa? Ba, tartea emoten digutenean, ba, kalkulatuz muturretan hartzen dituen balioak F4, ken F0, zati lauk, zati muturrak. Beti, atzetik aurrera. Bardin izango zen F0 ken F4, zati 0 ken lau. Baina, bueno, formula da F4 ken F0, zati lau ken 0. Eta, egin behar duen gauza bakarra da, joan behar gara, begiratzen gutxi gora bera, non jausten da. Bai? Ez gara izan behar oso zehatzak, pentsatu beti ba, zenbaki oso bat izango zala edo. Vale. Azterketan, esan ikusten azkenengo kuadro hau, eta batzuk minus lau kasuan ez duzue jakin zein ipini, ipini duzue bos, zei sala, bueno, berrinda, ontzaten monditute kasu biak. F4 kasunetan, iru eta F0 minus bat, beraz, iru ken minus bat, zati lau, lau zati lau, bat. F5 ken F0, F5 da lau, F0 berriro minus bat, lau ken minus bos zati bos berriro bat. Bos zazpitarteko batazbesteko alakuntza tasa? Ba, F6 ken F5, zati 6 ken bost. F6 da 0, F5 da lau, beraz, 0 ken lau zati bi, minus bi. 0 F6 ken F0, zati 6 ken 0, F6 0 da, eta F0 minus bat, 0 ken minus bat bat, zati 6, ba 6ren. Eta hemen egon da pizkate minus lauan, ezen ez ikusten ando batzuk nik esan da. Zeneban, bost zala, baina gero bat, ikusin eban ebazmeta, eta 6 zala, eta bueno, ez dago arazorik. F0 ken F minus lau, zati 0 ken minus lau. Zati lau, eta behian minus bat ken 6, minus 6 orden. Eta F minus bi ken F minus lau, zati minus bi ken minus lau, da 0 ken minus 6, ken 6, zati bi minus iru.